apur bete holan, laburtxoan, esplika joztezu zein dan prozesua. Bueno, txakoline batez be, zurize eitzen dugunez, zurizen prozesue, bueno, bi modutan eitzen dugu normalean, ez? Bueno, enologoak begitu iten deuselan doan matza heltzen, eta, karo, partzela desberdinetatik edo leku desberdinetatik etorten danez matza, beti ez da egoten bardin, ez? Orientazioaren arabera, ez dakiz zer, bueno, horren arabera, krokiz bat eitzen deu berak. Gure enologoa da Bialtzako enologoa. Bialtza da Bizkaiko txakolingileen elkartea. Eta berak, hasiera batetik, bueno, Bialtzak emon zeuen hori, zerbitzu hori, ni pentsetan dut, Bialtza sortu zanetik edo, ez? Enologia zerbitzua ikusita, bueno, garai horretan zelako txakolingileak egon ziren eta laguntza hori beharko zeuriela, holan egin zen, ez? Eta guk horregaz jarraitzen dugu. Beste bodega batzuk, erabaki dabe igual enologo propioa eukitzea, igual, ez, desberdintasune edo emoteko bere produktueri, gu jarraitu dugu Sorione da gure enologoa, eta, bueno, Bialtzako enologoa da, eta oso pozik, eta ganera oso azkenean urtiekaz, ez, oso harreman eta oso harreman ona eta oso ondo ezagutzen gara, badaki berak, niri zer guztetan jaten zerrez, eta badaki ganera, normalean, botaten doztezen erronka guztiek onartu itxen dutezela. Orduen, garo, beti zatetze, jo, ez Orione, basatoz, ja, lana emoten. Bueno,